Kaixo lagunak, kapitulu honetan zentzuen mundua landuko dugu. Gure xedea zentzuek eskain dezaketen ezagutzaren ñabardurei buruzko kontzientzia bultzatzea da. Jakina, zentzuek serie osoan proposatu ditugun ekintzetan parte hartzen dute, baina kapitulu honetan eurekin, zentzuekin alegia, lotura zuzena duten proposamenak aurkeztuko dizkizuegu. Ados, ea bada, ikusmenarekin hasiko gara. Esan bezala, ikusmenarekin eta jakina gure begiekin zerikusia duten ariketak burutuko ditugu jarraian. Hasteko eta begiak puntxu-puntxuan jartzeko, hona hemen ariketa ezin hobea. Burua geldi dugula betxeina mugituko ditugu. Lehenengo, gora eta behera 3 aldiz. Gero ezker eskuin. Ondoren diagonalean. Beste diagonalean. Orain bira alde batera. Orain bira beste aldera. Orain igurtzi begiak eta listo. Jarraitu begiez euli horri. Jarraitu suziriari. Pum! Jarraitu ping-pong pelotari. Ping-pong. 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 Jarraitu orain kanguruari. Doin, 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 doin. Ikusi, begiratu, somatu eta finkatu. Horra hor, ikusmenaren 4 neurri ezberdin. Gure laguna irudi baten aurrean dago. Ikusten ari da. Begiratu egiten du. Zerbait somatu du. Eta soa finkatzen du. Ikusitakoa oroitzen ahaleginduko gara orain. Orain ikusmena zorrozten ahaleginduko gara. Ea asmatzen duzuen nor den. Bea. Antzale. Horra hor irudi bitxi batzuk. Ea asmatzen duzuen zertan datzan efektua.